Haupa eguardion, Joseba, zautzea dituk, zemoz, bueno, Andoni naiz, Artadia auzotikan hementxe bideotxoa grabatuko jau, Zumaiako kokapen hontan, eta, bueno, Amarratz jatetxia erakutziko izuet. Amarratz karramarro bada, eta gure sukaldia karramarro baten ibilera da. Zea hain, eta aldabenea aurre egiteko gure sukaldia bide hortan dihua, bertatik bertako antzat eta ingurunetik ingurunera. Kontserbazio sistematan oinarrituta dago eta gure arraia gure kostaldetik ekartziteu eta garaian garaiko arraiekin gabiltza. Baratzan, bai garaian garaiko produktuak erabiltzeiteu, bai dakau botanika bat gurekin lanean, Clara Gutierrez, errekuperazio lan bat eginez, bertako landareri silvestriekin, eta aragian aldetikan, hemen onduan dakau matadero batekin iten deu lana, bertako behiekin, eta alden guztia, bertakoa. Bai daka, investigazio zentro txiki bat, itxas munduai begira dago, baloratziteun arraiak, atik zetara. Amarratzen funtzionatzeko era, pixka berezia da, ez dakau karta fijo bat, karta produktuan arabera dihua, eta guretzako ere bai hori da. Bai ikusgarri alde batetikan, eta baita divertigarria, ez? Gure baratzean gaude, eta gaurko errezetako porruak hartuko diteu, porru txikiak hartuko diteu, ze errezeta hontako aproposena bea izango da. Zer gaitik? Fibrotasuna gutxi dakalako, orduan guretzako aproposena porru gazte hau da. Hartuko deuna aguakatei da, hau tajete bada, peruko tajete bat, gure pesto gorri hau egiteko ikaragarria, ze aroma daka bai zitriko aldetikan oso potentia dela. Eta guain amaitzeko brote batzuk erabiliko diteu, pamplina di hauek, estellaria media, eta objetiak belar txarra bezala erabiltzeitu, baina guk deuna da erabilize oso goxua da, benetan. Hartu diteu, baratzeko guztiak, eta guain jungo geana da sukaldea beste osagaiekin errezeta osatzea. Hementxe azkau, hortuan hartu diteun gauzak, eta hortik aratago azkau bai gatza, gaztaina lehorrak, dakau olioa, txuletak grasa, ketua, tomate lehorrak eta parmellano pixa bat. Lehenengo prozesua izango dana porruak, gatz eta olio pixatekin bolsan sartuko diteu, olengo deu koksillo bat bazion, 85 gradutan, eta gero ostingo diteu. 50 minutu ondoren, atea hitze diteu gure porruak, eta prest azkau, horrengo pausurako. Botzatik ateako diteu, eta hasiko gara gure porrua perfilatzen. Erabiliko deuna da alde batetik txurilla, bezaldetik erdikaldia, eta bezaldetik aldeun berde zatila. Orduan porruan 3 zati ezberdinak probatzeko. Baita, kenduko ieu, dakan fibrosidade hori, lehenengo kapa bat, hauan desagradable ez izateko. Gure sukaldia, sustraietako sukalde bat, tradizionala, baina gaur egunea egokitu deuna, ez? Produktu aldan gutxiena eraldatu, eta osagarri gutxikin platera gateatziteu. Sin trampa ni karton, hoxe da gure sukaldia. Prestazka gure osagarriak parrilla eramateko, gure sartai perforatu hau, gure grasakin, jarriko deu, eta zuzenean zuan jarriko deu. Azpila madakaia grasa jarrita, eta markaje hori ingo deu. Kitak batian. Haitze zuen, hola teatzen duen hor. Dantzan hasi da porrua. Gure porruak ekarri diteu, eta guain bigarrengo pauso izango dela gure pesto gorri hori osatzea. Eta gure pesto gorria egiteko beharko deuna da tomate lehorra, guakatai, hartu deuna hortotikan, olioa, parmellanoa eta gaztaina lehorra. Eta orain hasiko gara enplatatzen. Joseba, hementxe gure porruan platerra. Aher pasatzea izen hemen probatzea, eta hementxe hongo gaitugu, Zumaiko Artadia auzuan, Amarratz izeneko proiektu politxo hontan. Eta, gonbidapena luzatzei zue danoi, nahi zuenian hemendik pasatzeko. Mila esker.